ikusi nuen hori geuretik sortuak proiektua bat zela eta nire proiektua aurkeztu nuen eta suerte hauken nuen erantzuna baiko izatea eta hortik aintzina bideo hori egin ahal izan dugu. Historia, protagonista Ander Lipusek du interpretatzen eta pertsonai hori ibiltzen da Euskal Herriko herri desberdinetatik eta mendietatik bere oiloaren bila galdu duelako. Hori da sinopsia pixka bat bi hitzetan. Historia, hasieratik historia idatzi nuen hori inglesez esaten dena hot movie bat bezala edo ibilaldi baten gisa, Bilbon hasita eta Siberuan bukatzen dena, Aunamendin, eta hori geuretik sortuarekin, ekimenarekin grabatu dugu ere Antzuolan eta Aiejan. Egisa esan gustora, ez? Ez da egunero aukitzen duen gauza bat, orduan gero herritxarrape parte hartu zeben, herritxarrape gustora ibili zian, bai ume, bai heldu, eta gustora. Film laburrian azkenean Antzuola politxa dugu, eta azkenean beste batzui erakustia herrixa, gustora. Eta gero Aierrakin zenidetuta gare, eta film horretan elkartzia Aierra Antzuolakin nola baitez, gustora, egisa esan aberazgarrixa. Geuretik sortuaken batzuek egiten dutela bereziki erri horretarako, erri konkretu batetarako grabatzeko, baina ni adaptatu egin naiz errieri. Eta nik historia hori bat nuen idatzita nuen duela urteak, eta azkenean historia aberastu du gaita erri horiek, Aierrakoa eta Antzuolakoa.